Bidaieko zati horretan egia esan ez diola nolabaiteko garrantzi gehiegirik ematen, bere herrialdearen barruan dago, Frantziar kutsu horren korrontean dago, hortaz ez da asko gelditzen. Baina, batez ere fijatzen hasten da lehenengo eraikin religioso, zibiletan, hortan nolabait esateko obsesio puntua dauka, esaldi bat esaten du badakizu eraikin bat, ia gizon bat bezain beste interesatzen zaidala. Niretzat, haren abenturak jakin nahi ditudan zerbait da. Oda, eraikin guztitan fijatuko da, ez edozein eraikinetan, baina deskribapen guztitan ze eraikin motaz eginda dagoen herri hori errepikatuko da behin da berriz. Paisaiare bai, paisaia herritatik kanpoko paisaia hori, Ipar Euskal Herrian landa paisai hori baserri ez tartekatuta, hori ere ez dago herririk, baina tarteka teilatu handiko 2-3 etxe ikusten dira, teila makurrez estaliak, Espainiaren antzera, eta Aritz eta Gaztainondoez inguratuak. Gutxi gora bera, Ipar Euskal Herriko zenbait lekutan paisaia mota hori hendikan mantentzen da. Hemen galdu egin dugu, gainean eraiki dugulako, abandonatu egin delako. Badirudi, berak ja modu hortan identifikatzen zituela paisaia desberdin horiek.